Bai, nik ziur naiz egingo dela, eta egingo da Kataluniako herritarrek borondatea dutelako, erabakitzeko, gai direlako, gai izan dira borondate hori adierazteko, gai izan dira beraien baliabide demokratikoetatik, beraien erakundeen bitartez, beraien alderdien bitartez, hori guztiak kudeatzeko, eta ibilbide horri bat jartzeko. Adostasuna erakutsi dute arlo horretan, gizartearen 80%ak erabaki nahi du. Eta borondatea dagoenean, gaitasuna dagoenean, bidea topatzen da. Zentzu horretan gainera iruditzen zait, ez da bakarrik egingo dela, beharrezkoa da egitea. Beharrezkoa da Espainiak duen demokrazia horretan, duen kalitate maila horretan sakontzeko. Eta herritarron esku dago, Katalanen aldetik, eta bai beste herriena, eta Euskal Herritarrona bereziki, sinesgarritasuna ematea, eta babestea, eta laguntzea. Eta gero sakontzeko aukera izango dugu, baina hain zuzen ere demokrazia gai bat dugu mailaren gainean. Eta beste garai batzuetan, beste eskubide batzuk izan dira, adierazpen askatasuna, emakumeen berdintasuna, eta eskubide horiek gaur egun horietaz guztietaz gozatzen dugu, hain zuzen ere, horrelako ataketan herritarrek esan dutelako. Hau da marra gorria. Hemendik bera guk ez dugu onartzen. Kalitate hori ez dugu onartzen. Guk sakondu egin nahi dugu. Beraz, nik uste dut egingo dela, guk ja bidaia antolatuta daukagu, Euskal Herriko hainbat herritar bezala, eta bertan egongo gara lekuko izateko eta behar den guztian laguntzeko.